guarda. Gaur egungo ekintzak Lorentza Gimon Euskal Preso Politikoaren egoera salatu nahi du eta bere harako askatasuna eskatu. Lorentza Gimon Euskal Preso Politikoa larriki gaixo da eta azken hilabete honetan hiru aldiz ospiteratu berri izan dute. Naiz eta baldintzapeko askatasun eskaerak egin, Frantziak ez du oraindik onartu Lorentza askatzea. Eta bidegabekeria honen salatzeko bildu gira gaur. Bestalde, deitzen ditugu herritarrak larun bat untan genera egingo den martxa eta mobilizaziora joatera. Eta baita heldu den astean Angelun Lorentzaren elegitearen epaia jakin aintzin egiten diren mobilizazio ezberdinetan parte hartzera. Lorentza askatu! Euskal presoak! Etxera! Euskal presoak!